Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, maiatzak 8 dugu gaurkoa asteartea, eta gaur edukitz betetako saioa ekartzen dizuegu. Alde batetik, Izaskun Artigasen erreportaian Txantreako jaien hasiera emitituko dugu, txupinazoa. Ondoren elkarrizketa bat izango dugu, Aitor Etxarte Bereztibar etorriko da, kolaboratzailea da, eta baita Nafarroako Eskola Kontseiluko burua. Apirilean oso jardunaldi interesgarriak eman ziren Nupen, urtero egiten da heriotza duin baterako elkarrizketak izenburupean, eta aurtengoa heriotzak zenolako tratamendua duen eskolatik aztertu egin zuten, eta gero horren inguruan arituko gara. Eta gero amaieran gaur artearen ibilbidea izango dugu. Orain Sarasate pasalekuan David Patch artista poloniarraren erakusketa ikusgai dagolako Eagles Eye View izenburua duena, eta esan bezala gero hortxe utziko dizuegu. Orain has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko bi efemerideak 19 eta 20. mendean gertatu ziren. Lehendabizikoa 1878 urtean Londresen. David Edward Hughes asmalariak lehendabiziko historiako lehendabiziko mikrofonoa ezagutarazi zuen, ikatzezkoa, hain zuzen ere. 20. mendean, 1980 urtean, munduko osasun erakundeak baztanga birusaren gazteleraz viruela dena, horren desagerpenaren berri eman zuen. Ea zenolako titularrak ditugun gaur. Harrerarako familiak behar dira Nafarroan, besoa zabalik lelopeko kanpaina aurkeztu dute horretarako. Musika independientetako sarietan, musika klasikoko urteko diskorik onena jaso duen Isabel Villanueva musikari nafarrari harrera egin dio Iruñako udalak. Etxera bueltan zijoala Donibane auzoko portalean sexu erasoa izan duela salatu du emakume batek. Udaltzaingoan jarri zuen berehala salaketa. Sinisten diotela nabarmenduz, hurbiltasuna eta babesa adierazi nahi izan diote Bilboko, Bigoko eta Bartzelonako 3 emakume epaiek Sanferminetan talde bortxaketa jasan zuen emakumeari. Honen harira, Iruñako Sanferminetan Lamanadako 5 gizonek bortxatu zuten emakumearen izen abizenak eta jaiotze data publiko egin dira 10 egunetan zehar, Nafarroako auzitegiaren akats baten ondorioz. Urederraren sorburua izan zen 2017 urtean Nafarroako esparru natural bisitatuena. 150.000 pertsona erakarri zituelarik jarraian Bertizko naturparkea dago, 89.584 bisitariekin. 9.000-tik gora ikaslek irakur dezagun irakurzaletasuna bultzatzeko udal programan parte hartuko dute datorren ikasturtean. Abian da lansarean APA, lan eskaerak euskeraz bideratu eta errazten duen aplikazioa. Gaurko egunkarietako azalak ikusiko ditugu orain, eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Goian lerroburu nagusian hau irakurri daiteke. UPN, PSN eta PPek gazteendako zentru baten lizitazioaren garbiketa zalantzan jartzen dute. Azaleko argazkian ahal dugu alderdiko Laura Perez ageri da Perezek aulkiari eusten dio izenburupean. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Letra lodiz lerroburu hau nabarmentzen da. Etaren amaiera eta gero Amnistia Internazionalak Barkos, Rajoy eta Urkulluri amankomuneko agenda bat eskatzen die. Azaleko irudian familia bat agertzen da haur txiki batekin.
Nafarroak adin txikiko haurrak eta gazteak hartzeko 50 etxe bilatzen ditu eta horri egiten dio erreferentzia bai argazkiak eta baita titularrak ere. Hurrengoa esaten duena. Besoak irekiekin, edo beso irekiekin, hobesan da. Komunikabide euskaldunekin pasa baino lehenago, gara egunkaria ikusiko dugu. Lerroburu nagusiak halaxe dio. Gasteizko ganberak parlamentariei gradu ondoak ordaintzen dizkie. Beherago argazkian Putin ikusi daiteke. Azpian izenburu hau dago. Putinek bere laugarren agintaldia hasten du. Berria egunkariarekin hasiko gara euskal komunikabideak birpasatuz. Azaleko argazki nagusiari izenburu honek laguntzen dio. Gisasolak ukatu egin du bazkideei agindu ziela Fagor etxetresnen ekarpenak ez zirela galduko. Bekaldean gainontzeko edukiak edo berriak ditugu. Lehendabizikoa Arian atalean Jonathan Cohen Conciliation Resourceseko zuzendaria dena, bere esaldi bat da izenburuan jarri egin dena. Elkar bizitzarako garrantzitsua da presoek parte hartzea prozesuetan. Ondoan eskuinean, Tuteran gizonezko bat atxilotu dute andre bat bortxatzea egotzita. Horren azpian, Matxarellaren deialdia, gobernu neutral bat sortzea edo bozetara. Tantoa atalean, hor Irene Paredes Parisain Germaineko jokalaria agertzen da, eta bere azpian, argazkiaren azpian, bere hitzek osatzen dute izenburua. Gustatuko litzaidake titulo bat irabaztea, PSG-rekin hori da nire motivazioa. Andreak artatzeko zentro publiko bati zabarkeria leporatu diote izenburua duen edukia daukagu bukatzeko, hor iskin batean eskuinean. Euskal Herria Irratiaren webgunea ikusiz bukatuko dugu. Goian ezkerrean, Sanferminetan 5 gizonek bortxatu zuten emakumearen datuak agerian geratu dira Nafarroako auzitegiaren akats baten ondorioz. Eskuinean, hezkuntzako irakur dezagun programaren kontratua lizitatu du udalak. Beherago ezkerrean, argiak eta eskuorriak banatuko dizkiete txirrindulariei prebentzio kontroletan. Eta amaitzeko eskuinean, erabakitzeko eskubidea alor guztietan aldarrikatuko dute. Ea zenolako agenda dugun aste honetan. Gaur eta maiatzaren 17 arte, Nafarroako 17 taberna eta jatetxe ezberdinetan, Nafarroako zein zuri eta ardo gorriaren 5. astea ospatuko da. Gaur eta maiatzaren 19 arte, Juslarrotxa Zibiboxean, txalaparta topaketa erakusketa ikusgai egongo da. Sarrera librea da. Gaur eta maiatzaren 29 arte, Nafarroako parlamentuan, lur azpitik lur azaleratuz erakusketa ere ikusgai egongo da, Ezkaba presondegiaren ingurukoa dena. Izan ere, maiatzaren 22an, iesaldian emandako iesaldiaren 80. urteurrena izango da. Gaur arratsaldeko 7etan, Nafarroako liburutegian, hitzaldi bat gazteleraz Mujeres on the Road zikloaren barne. Voces de mujer en Irán. Gaur arratsaldean izango da, esan dugun moduan, eta sarrera doakoa da. Ordu erdi geroago, arratsaldeko 7:30 gaur, Karrikiri elkartean, maiatzaldiaren hasiera ospatuko da edo izango da. Hitzaldi bat eskainiko da euskeraz, BAM dinamika hiztunak aktibatzeko esperientzia bat Ipar Euskal Herriko hiri eremu zailenean izenburupean. Sarrera librea da. Eta bukatzeko bihar arratsaldeko 7:30 Nafarroako museoan Poesía en el tiempo de la escuela vasca. Poesia irakurketa egingo da horren inguruan eta sarrera librea da.
Hodeiak eta ostarteak arratsaldetik aintzinera gailenduz joango dira. Ipar haizea arratsaldean bizi, temperatura maksimoak nahiko edo nabarmen jaitsiko dira. Zerua tarteka lainotsu egongo da, gauean baliteke euri txiki egitea. Ipar haizea arratsaldean bizia, temperatura minimoetan aldaketarik ez, maksima gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Goazen orain Iruñerriko albisteekin. Ea zer daukagun Burlatan. Uztailaren 16tik abuztuaren 31 arte, Burlatako Kulturetxean 2018 urteko udako hiri kanpaldiak izango dira, tailerrekin, jolasekin, igerilekuetara irtenaldiekin eta horrelako jarduera ezberdinekin. 3 eta 12 urte bitarteko umeei eta gaztetxoei zuzenduta dago, eta izena emateko ekainaren 12tik 15era bitarte izango da aukera 012 telefonora deituz. Bestalde ekainaren 2rako Murillo de Gallego herrian rafting egiteko irtenaldia antolatu da. 16 eta 30 adinen arteko gazteentzat da jarduera hau, eta maiatzaren 11 arte gauzatu daiteke inskripzioa edo izen ematea. Burlatako Bizkarmendia udal haur eskolan onartutako haurren behin-behineko zerrenda ezagutarazi eginda udalaren webgunearen bidez. Maiatzaren 11 arte erreklamazioak aurkeztu daitezke eta 21tik 29ra bitarte matrikula gauzatu beharko da. Honen harira, maiatzaren 18ra arte jangelarako diru laguntzak eskatzeko aukera izango da. Informazio eta xehetasun guztiak Burlatako udalaren webgunean aurkitu daitezke. Burlatarekin bukatzeko, orain dela 2 aste Sanferminetako akusatuen sententzia ezagutarazi izan zen, eta erabakiarekiko desadostasuna adierazi zuen adierazpen instituzional baten bitartez udalak. Honez gain, biktimari eta bere ingurukoei babesa eskaini zien. Orkoien ikusiko dugu orain. Iturgain hirigintza sozietateko kudeatzaile bat kontratatzeko deialdia eginda eta eskaerak maiatzaren 18ra arte aurkeztu ahalko dira. Eskakizun horria Orkoiengo udalaren webgunean zintzilikatuta dago. Baita informazio guztia aurkitu daiteke hor ere. Eta alde batera utziz Berriobeitirekin egingo dugu aurrera. Maiatzaren 29tik ekainaren 2ra arte Euskararen jaia ospatuko da Berriobeitin. Aurten gainera 10. urteurrena izango da, eta horregatik 10 herri 10 urte izango da leloa. Denbora hori birpasatuko duen erakusketa bat egingo da, baina hori ez da jarduera bakarra izango. Hitzaldia edota mini diskoteka batez disfrutatzeko aukera ere izango da egun horietan. Eta guzti hori amaitzeko ekainaren 2an Euskararen eguna ospatuko da Oteizan jolasekin, herri kirolekin, bazkariekin eta musikarekin, besteak beste. Pasa gaitezen orain Berriozarko herriarekin. Maiatzaren 26an Larunbatarekin Berriozarren eguna ospatuko da, eta horretarako kaldereteak egingo dira basoa pasalekuan. Urtero egiten da, eta aurten izena emateko udaletxeko kultur arloan egin beharko da maiatzaren 14tik 24era. Deitzeko edota email bat bidaltzeko aukera ere izango da, eta helbidea udalaren webgunean kontsultatu daiteke. Jaiei dagokienez, nagusiak gertu daudenez, hauek iragartzeko kartela aukeratzeko lehiaketa martxan jarri da. Proposamenak aurkezteko epea maiatzaren 21an amaituko da. Bestalde Berriozarrekin jarraituz, haur eskolan onartuak izan direnen behin-behineko zerrenda ikusgai dago udalaren weborrian edo webgunean. Erreklamazioak maiatzaren 11 arte egin edo aurkeztu daitezke. Eskola kontuekin jarraituz, maiatzaren 9an, aste honetan musika ikastetxeak ateak zabalduko ditu, ikasle berriak eta hauen gurasoak zentrua ezagutu dezaten.
Arratsaldeko 5:30 aurrera izango da, zuzendaritza taldeak eskolako entzunaretoan egingo baitu harrera ordu horretan, arratsaldeko 5:30. Egun bat geroago, maiatzaren 10ean, Amaiako Watchen sareak ehotzen liburuaren aurkezpena egingo da arratsaldeko 7etan Berriozarko liburutegi publikoan. Argitalpenak Ezkabako espetxeko presoak laguntzera joaten ziren emakumeen historia eta testigantzak jasotzen ditu. Izan ere, maiatzaren 22an Ezkabako presondegiko edo espetxeko ihesaldiaren 80. urteurrena beteko da. 785 preso ihes egiten saiatu ziren, horietatik 585 bat harrapatu zituzten eta horietatik 206 mendian hil zituzten. Berriozargo espetzeta eremuan egin zuten erailketa horiek. Eta horregatik udalak beraien oroimenean ekitaldia antolatuko du ere maiatzan. Entzunaretoan gauzatuko da, mendialdeko areto nagusian. Iruñarekin amaituko dugu. Txileko Zideu Kongresuan egon ondoren, Iruña zenbait bide aztertzen ari da Ekuadorreko Kuenka, Mexikoko Guadalajara eta Argentinako Lanús hiriekin elkarlanean aritzeko. Bestalde, pasaden astean udaltzaingoak 11 pertsona atxilotu zituen Iruñean punturik gabe, gidabaimenik gabe edota alkoholean positibo emanda kotxearekin ibiltzeagatik. Iruñarekin jarraituz, Iruñako udalak Biurdana Parkeko komunak ekainaren batean irekiko ditu, aurreko urteetan baino lehenago. Gaur Mendillorriko Zibiboxean, Nafarroako Robotika Elkarteak herritarrek sortutako eta herritarrei zuzendutako proiektu teknologikoak aurkeztuko ditu. Eta ekintza edo hitzordua arratsaldeko 7etan izango da sarrera librearekin. Jarduera TIC astearteak zikloaren barne antolatutakoa da. Honez gain, gaurtik aurrera eta gaurtik hasi eta maiatzaren 11 arte, Kondestable Jauregian eskainiko diren 2 hitzaldik eta 2 kontzertuk kantaren historia zikloa osatuko dute. Iruñeako alkateak, Joseba Asironek, Txantreako Harmonia, Mutiko Alaiak, El Bullicio Pamplonés, Aldapa, La Jarana eta Los del Bronce Peña Txikiei harrera egin zien San Ferminetako eskailera ospatzeko, pasaden asteburuan maiatzak 5 izan genuelako. Lezkairu eta Santa Maria Errealda erdigunean egongo dira gaur Milagrosako Zibiboxean izango den auzoko foruan. Ekitaldi irekia da, bai bizilagunei eta baita gainontzeko herritarrei zuzendutakoa. Arratsaldeko 6:30 emango da. Bi zaintzaile behar dira Iruñan, adineko jendea zaintzeko, osasun arloko erizaintza ikasketak eskatzen dira eta animatzaile tituluak ere izatea baloratuko dira. Aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali, trabaja con nosotros abildua, soleraasistencial.es helbidera. Karretileroa behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali patricia.gregorio@nortempo.com helbidera. Sukaldaria behar da Iruñerrian, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali barjubiladosmutilba@gmail.com helbidera. Obra laguntzailea behar da Iruñan, zurgindegi edo antzeko ikasketak izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali oiane.burgi@randstad.es helbidera. Elektrizista behar da Iruñan, elektrizitate ikasketak edo antzekoak eskatzen dira. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali patricia.gregorio@nortempo.com helbidera. Sukaldaria behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali erdirrotxa
abildua@gmail.com elbidera. Zerbitzaria behar da Iruñan ez dira ikasketarik eskatzen aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluma bidali erdirrotxa@abildua@gmail.com elbidera. Tornularia behar da Iruñan, mekanizatuaren lan ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluma bidali ofertas2@abildua.navarra.es elbidera. Sukaldaria behar da Burlatan, ostalaritzako ikasketak edo 8 urteko esperientzia eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio 1.300 euro hilabeteko 14 ordainketekin. Kurrikuluma bidali loga@abildua.setenasa.es elbidera. Kirol denda baterako saltzailea behar da Iruñan, saltzaile teknikak eta kirol arroparen jakintza baloratuko dira. 6 hilabeteko aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluma bidali i.anduaga@abildua.ternuagroup.com elbidera. Iturgina behar da Iruñan, derrigorrezko 2. hezkuntza eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluma bidali oferta de empleo fontanero@abildua.gmail.com elbidera. 3 agente komertzial behar dira Iruñan, batxilergoa edo goi mailako ikasketak izatea beharrezkoa da. Merkatal kontratu eginen zaio, kurrikuluma bidali pamplona@abildua compral.alquilando.com elbidera. Kontablea behar da Iruñan, ade administraritzako goi maila edo antzeko ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluma bidali recruitment@britishschool.co.uk elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@abildua.gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez, bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz, aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Don Esteben.